Gaur Sandrari laguntzen etorri gara, badakigu egun gauzo gora izango dela berarentzako, horregatik gaude hemen gu, berari babesa, elkartasuna emateko, eta ez horretarako bakarrik, gu ere gaur hemen gaude salatzeko, tortura salatzeko. Tortura da jipoi bat ematea, tortura da poltsa buruan jartzea, baina tortura da ere, komisaldegi bateko lau horma ilunen artean eraso sexualak jasatzea. Hori salatzera etorri gara, ezin da impunitaterik onartu, ez kasu honetan, ez beste inungo kasuetan ere. Egia egin behar dugu, eta biktima guztien sufrimendua aitortu behar dela esaten dugunean, ez dugu torturaren biktimek ere aitortza hori behar dutela.